Bizkaiko traineria ligiako laugarren estropadia. Juvenil mailan bi txanda epiko dugu eta senior mailan lau txanda. Juvenil mailan lehenengo txandan, lehenengo kaletik Getxo egongo da, bigarren kaletik Izuntza, hirugarren kaletik Deustu B eta laugarren kalea Libre egongo da eta bosgarren kaletik Deustu B joango da. Bandera zuria, bandera blanca. Pasa dira, beraz, hau txandia balizokua da eta gogoratu, lehenengo kaletik Getxo dagoela errebutan, bigarren kaletik Izuntza, hirugarren kaletik Deustu B eta bosgarren kaletik Deustu C. Lehen aipatu dugu gura, aixiagaz, ez da oso kondizio honak eta ikusiko dugu, honek ganera juvenilak izan da, gaztik izan da, zerako zailtasunak egiko da zen estropadia burutzeko. Ya ha empezado la primera tanda de juvenil masculino. Por la calle 1 está remando Getxo, por la calle 2 Izuntza, por la calle 3 Deustu B y por la calle 5 Deustu C. Tal y como hemos comentado antes y como se puede ver, las condiciones por el tema del viento no son las idóneas. Y estas tripulaciones que son además de juveniles, veremos que tendrán dificultades para completar la regata. Saya
jotzean. Lehenengo txanda honetan, emondabe lehenengo ziagogia, eta denporako honako honek izan diraz. Lehenengo kaletik Getxok, lau 0-5, bigarren kaletik Izuntzak, lau 0-0, hirugarren kaletik Deustu Bek, 3-52, eta bosgarren kaletik Deustu Zek, lau 28. Beraz, momentuz, hirugarren kaletik Deustu B egongo litzateke estropada buruan, 3 minitzu eta 52 segunduko denporiagaz. Las trainerillas ya han realizado esta primera ciaboga y los tiempos han sido los siguientes: por la calle 1 Getxo 4.05, por la calle 2 Isunza 4.00, por la calle 3 Deustu B 3.52 y por la calle 5 Deustu C 4.28. Por lo tanto, en esta primera ciaboga encabeza la regata Deustu B por la calle 3 con un tiempo de 3.52.
bigarren ziagako denporape badaukaguz, lehenengo kaletik Getxok 10-0-3, bigarren kaletik Izuntzak 10-16, hirugarren kaletik Deustupek 9-40, eta bosgarren kaletik Deustuzek 11-18. Beraz ba, lehenengo ziagoan pasatzen zan modura, hirugarren kaleko Deustupek jarraitzen dau. Estropada buruan, 9 minitxu eta 40 segunduko denporiagaz. Tenemos los tiempos de esta segunda ciaboga. Por la calle 1 Getxo 10-03, por la calle 2 Izuntza 10-16, por la calle 3 Deustupe 9-40 y por la calle 5 Deustupe 11-58. Por lo tanto, y tal y como pasaba en la primera ciaboga, sigue encabezando la regata por la calle 3 Deustupe con un tiempo de 9:40. Zelaiak jarriz, loren zaiesti, tarteka gozatuaz, eurita eguzkiz, goizin urtetan berriz, txorien abesti, isilik egoteko zartuak ez gara, kantuz lezin nahi dugu txorien gixara, herrinik herri gariz, plazatik plazara, zuere hinduratu zania bazara. Estazan ez zirenek egia zioten, humorea etzala dendatik erosten, zukua kantuz dabil herri dena posten, txantxan gorria utzita amelin jazten, isilik egoteko sartuak ez gara, nahi
hasita, trikitileitas nago, pentsatzen hasita. Astian hiru laua, tokitara zita, Ameriko giroa, nonbaiten utzita. Isilik egoteko sortuak ez gara, kantuz bizi nahi dugu txabien gixada. Herririk herri gabiz plazatik plazara, zuare inguratu zalia bazara. Kantu kantari gabiz, kukuaren pare, maite gaituzte eta gaiterdi alare. Lengo esaeretan, du ere bat gaude, eldala zorionik, sufrimentu gabe. Isilik egoteko sortuak ez gara, kantu bizi nahi dugu txabien gixada. Herririk herri gabiz plazara. Hirugarren eta azkan ziagobia mundu trainerila guztiak dagoneko eta denporak honek izan dira. Lehenengo kaletik etxok 14:22, bigarren kaletik izuntza 14:46, hirugarren kaletik deustu bek 13:11 eta bosgarren kaletik deustu zek 16:18. Beraz aurreko ziagoetan pasa maura, deustu bek jarraitzen da buruan, 13 minitxu eta 51 segunduko denporiagaz. Ganera ikusi aldozuen modura ya helbugara heltzen dauz. Los tiempos de la tercera ciaboga en esta primera tanda han sido los siguientes: por la calle 1 Guecho 14:22, por la calle 2 Isunza 14:46, por la calle 3 Tuque 13:51 y por la calle 5 Deustuce 16:58. Por lo tanto, y tal y como pasaba en las ciabogas anteriores, Deustu B sigue en cabeza de tanda con un tiempo de 13:51. Mesedez, urrengo txandako tripulazioak lehenengo kaletik Kaikua, bigarren kaletik Deustu A, hirugarren kaletik Portugalete A, laugarren kaletik Portugalete B, eta bosgarren kaletik Zierbena, hasi hurbiltzen irtenara estolpadalekuan sartu barik, mesedez. Por favor, embarcaciones de la siguiente tanda: por la calle 1 Kaiku A, por la calle 2 Deustu A, por la calle 3 Portugalete A, por la calle 4 Portugalete B y por la calle 5 Zierbena, vayan acercándose a salida sin invadir el campo de regatas. Gaur bai bihar bestean, ditugu aukeran, beti horrela bali, guzti gaineran, baina behar dakizu, zerretzatzen dedan, batekin itxurtzea, bera ote da. Sasoian bai, bi edo hiru zai, gero denian jai. Ezkondaietan zerbait, ezkonduta zerrez, asko ikusten ditut, egia zerrez, gogoranuko zera, amaika biderrez, neren eskalagunta, afari ederrez. Sasoian bai, bide doi nuzai, gero denia bai. Deustu B eta Izuntza, mesedez, pesajera. Deusto B y Izuntza, vayan a pesaje, por favor.
pentsatzean, azkoetik jarritzen ez zutaz pentsatzean, ai hoien ez zutaz pentsatzean, onak izan betira garai bakoitzean. Aite, gora trikitia! Legez bilanik ezke beste horlako bi. Aste jendia beti datorri indarrian, zamara txapalduna zarreta berrian, multzo modernoak beko muturrian, ai hoien egoiko muturrian, eto rebelde berri nahi duen herrian. Atzan ez horiek, eman gai, mendize bat bazen da erribera zebai, aurregite gurrura denetarako gai, aito jene denetarako gai, ze kristau eta betia berik edo bai. Zarrak, garaian bazituzten irritzi edarrak, nahagaztiak ere aizea zabarrak, ai hoien aizea zabarrak, goraiz burotxut ezer gora herritarrak. Lehenengo juvenil mailako txandako denporak esku hartutako gozuketan, lehenengo kaletik Getxo, 19, 57, bigarren kaletik Gizuntzak, 20, 19, 16. Hirugarren kaletik Deustu Urpek, 19, 21, 82. Eta bosgarren kaletik Deustu Zek, 24, 24, 68.